Anie da, Europa, edo jantzi denda bat, Ondarrun kokatute dana, Erribera kalin 28, eta txoko politxe, Europa desberdinaz eta osagarri desberdinaz osatute. Sasoi desberdinetako emakume zein gizonezkun erropibe bada. Eta pixkat, edo ilusiñoi edo lehentasune bada Euskal Herriko marka desberdinei lekutsu emoti. Eta batxabe, bai sortzaile txikixak etxetxu ezen osagarri desberdinei, euran tokixe emotibe bai. Eta gero, dana ezin izaten danez, gero badaz bestelako marka batzuk, baina esan duten gure lehentasune, Euskal Herriko marka desberdina lehentasune emoti izango litzateke, eta sortzaile txikixai. Betidanik egixe da sortzaile txikixe izana zela bai. Eta bai izan da gai bat burun eukidotena urte askotan, eta pixkate ondala urte bi, inflexinoi punto bat eukide eman hortxe, nun erabakisak hartu bir, eta pixka da bultzatu nindun proiektu desberdinak esku hartin eukin itxuzen, baina atzani, Europa dendik arduan injargixen, eta horretxetan murgildu nitxan. Harrera politxe esango neuke. Nik bentsat guztua, ilusiño joan dixaz zabaldutako proiektu dez, zabaldutako dendide. Eta pentsaten dut, hoxe transmituten, bezeru bai, hoxe transmituten alegin juna zela. Baina gero, harreri euran partetipe bai, ilusiño izan da, sorpresibe bai, gero txoko politxe erakargarrixe, eta harrera esango nuke politxe eta oso guztua. Egixe da, holako momentutan non negozio desberdinak zarratzen duzen egin, negozio barri bate herrixan murgiltzi edo martxan ipintxi garrantzitsu dela, ez? Gautzako bai, baina herritxarrantzako bai, ez? Eta, hor badakau bestelako lan bat, herrixan erostiaz zer nolako garrantzixe akarren, hoxe transmitiuti, eta pixkate, hoxe kontzintzi txikixe bideratzi bai herrixan. Ekintzel izateko garra, hoxe sensibilidadi, hoxe gogu dakarren edozein pertsonak, edo pertsonei nik anima egon itxuzke. Politxe dalako geure izakeri be, badalako geure inkituke bat be, badalako. Eta igual ez daudezetan izan espazio fijo bat, ez? Denda bat, edo alako. Hau da, egintzaile izati eta sortzaile zazen egin, eta zeure guztuako gauzak sortzen zuzen egin, espazio desberdinak badaz, bai. Ez da bezetan leko fijo bat edo finko bat izan leke bai, zeure proiektu sortu eta marzen ipintxi, izan leke herri desberdinetan, plaza desberdinetan, zeuk sortutako gauzatxuk erakusgai eta salgarri ipintxi, eta izan leke bai, zeuk sortutako, edo beste norbatxek sortutako produktuk, adibidez, anie moduko espazio baten, bentsate hortxe salmentan edo piztan ipintxe bai. Edozein erabakixe izan dabe, danak, nintzako danatik garrantzitsu, eta gero egokitzu, ze espazio nahizun eukitxi, eta aurrea boltzako nintzuzke, ilusioiaz eta goguaz. Inungo dudaipaik, bai.